Atxurri ibaia. Atxurri Euskal Herriko eta Frantziako ibai nagusienetariko bat da. Atxurrik 395 kilometroko luzera dauka. Pirineoetan jaioten da. Landetatik igaroten da. Eta Lapurdiko Baiona hirian Ozeano Atlantikora itsasoratzen da. Atxurrik 350 metro kubiko segundo emaria dauka. Eskualdeko ibaien artean emari handiena duena da. Atxurri ibaian oraindik Angula, Txitxardin eta Izokinak daude, Europako ibai bakarretako bat izanik. Ibai nabigagarria da, bere ibilbidearen azken 315 kilometrotan. Egilea Naya Torres.